Apokalipsis liburutik. Ireki zen Jaungoikoaren santutegia zeruan eta haren itun hutsa agertu zen santutegian. Seinale handia agertu zen zeruan. Emakume bat eguzkiz jantzia, ilargia inaztian eta 12 izarreko koroa buruan. Haudun zegoen eta erdiginez eta aurkintzako oinazez garrasika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruan. Eren zume gorri hori bat, 7 buru eta 10 adar zituena, eta buruetan koroa bat. Bere itxasez zeruko izarren erena arrasak hartu eta lurrera jaurti zuen. Eren zumea aurra izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen, jai orduko semea iristeko. Emakumea semea izan zuen, herri guztiak burdinezko makilaz gobernatuko dituena. Hartu zuten semea eta Jaungoikoaren tronuraino eraman zuten. Emakumeak berriz, basamortua egin zuen bidez. Han leku bat prestatua zion Jaungoikoa. Orduan, ahots handia entzun nuen zeruan esaten. Orain, etorriko dira, gure Jaungoikoaren salbamena, indarra eta errebetza, eta beraren mesiasen agintea. Jaunak esana? Espíritu Santo
Zure agurra nire eragitara iritsi orduko jauzi egin gaurrak pozez saborean. Zorioneko bazu jaunak esan duzuna beteko dela sinetsi duzunako. Maria esan zuen, haudi estuko nire harimak jauna, pozaren pozez gaukak nire baruna. Jaiko abaita nire salpamenan, ikusi baitu dira bere ezereztasuna. Horregatik, doatxu nire morrote gauratik izaldi guztiek, haudiak egin gabizki ahal guztiunak. Santua da agerazena, eta haren errukiak izaldi begirune diote egana. Bere pesoaren indarra erabil du, buruakoak suntsitu ditu, bota ditu bere aurkietatik ahotsuak eta gora jaso ditu bezerezak. Ondasunez bete ditu gozez zerudinak eta eskursi gudari aberatsak. Lagun etorrizatio bere horro izkaegi, bere errukia zerudik. Ala azken, gure gurasoen izemana, aparani eta aldoen goi betiko esana. Maria, hiru hilabete inguru egin zuen Elisabetekin, gero etxera itzuli zen. Jaunak esana. Tradizioa den bezala, Mareson festetako egun nagusia ospatzen elkartu dira. Eta tradizioei eustea ze gauza handia den, aurreko gauza gogoratzen egin duen. Egia da, garaiak aldatzen direla, baina herri batek edo familia batek aurreko edari jasotakoari eusten dionean horrek halako normaltasun berezia ematen dioenari horri. Egia da, handik egoten direla, baina alde batek aldatzen dira bezala gauzak edo eskuala ere aldatu daitezke eta holakoa da gizakion historioa batetik bestera ibiltzen baita gure mundua. Horregatik, lehengo zarrek erakutsitakoari eustea eta ondorengo transmititzea gauza ederra da arlo guztietan. Esate baterako kulturaletik, hizkuntza, esan daiteke bai, garaiak aldatu dira, horrela gaztelaniaz edo ingelesez edo hitzen dira, baina ze gauza ederra den leku bakoitzean bertakoari eustean. Hemen, hainxon, euskera bizirik dagoen bezala, beste moda horiek aldatzea lortu zutelako. Edo arte aldetik, garai bateko ediz erromanikoak eta zartu eta ditu dira, horren beste gobernuak baina urteak pasatzen dira eta berriz ere estimatzen da ikaragarri eta horako hori zaharrak ematen dituztenari, baita ere ikaragarri pozik egoten dira mantendu dira horrean, frantzesek ere zuten eta beretzigarren hori zederra daukagu, baina hori ustea ere gauza ederra da. Eta baita ere gure herritan guztatu usartua eta
zeruan eduki behar du gorputz eta animali. Batzuk, nolabait ere halako azalpen ematen zuten dormizioarena. Hau da, amamekina ez zela hil, baizik eta hilok hartu egin zela eta haien zerura eraman zuten. Beste batzuk ordea, esaten bai, hil zaio berehala piztu egin zan. Eta edozein kasutan zeruan gorputz eta anima dagoela sinistu izan du kristauaren gehienak mende guztia urtaztean. Baina Elizak ez du dogma bezala proklamatu oraindik 75 urte arte. Hau da, 1950 urtean proklamatu zuen dogma hau Pio XII aita santuan. Eta horrek esan dira kristau guztientzako, katoliko guztientzako berriro bezala dela hori sinistea Elizaren autoridade osoa duela. Pedro eta Pablo demandako Jesucristoren autoridadez nik proklamatzen den amabikina zerua dagoela gorputz eta animali. Gero, dogmak ez du esaten, dormizioa edo berehalako biztuera ez da sartzen. Baina bai dioela amabikina dagoela zeruan gorputz eta animali. Eta hori da gaurkoa ospatzen duguna. Batez ere, amabikina ospatzen dugu. Bere privilegio bat, zainoak privilegio bat, edertasun bat ospatzen ari gara. Eta gure amaren inguruan, zeruko amaren inguruan, dana da ederra, dana da alaia, dana da horia. Eta horrekin ezin motibu horrekin festa ospatu izan. Eskatzen diogu zeruko amabikinari gure ate egin bezala. Aresoko gure herriak zaindu bezala, gaitz eta kalte guztienetik. Eliza santu katolikua, santu edukatasuna, pekatu
Injustizia eta
jaun zuekin, eta zure espirituarekin. gora bihotza, Jauna da dauzkagu, eskerrak akoiko jaunari. egoki eta bidezkoa da. Egokia bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guzturi eskerrak eta jauna, aita guztiz sartu jangoiko ahal guztitu beti horri, Jesu Kristo jarri bitartez. Gaur Maria Virginia Jainkoaren ama, zerura jasoa izan baita. Egun batean haintzaz betea izango den zure elizaren hasiera eta irudiena. Bere itxaropen sendo eta poziturri dugura, oraindik bidean egon eskolan zure herriak. Izan ere, ez duzu utzi jogia usteltzen, zure semea bizi ororen sortzailean miragarriko sortu zuen ama. Horrek, haingiru taldeekin batean goresten zitugu, mozuz beterik kantatzen. Era berean alfabeto kanizta harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien, esanez hartza zuen eta edan guztio urtatik, hau nire ogoraren kanizta da, itun berri eta betikoaren goda, zuentzat eta askorentzat bekatu bat barkatzeko isuriko dena, egizko hau nire emanari.
ministerioa. Eta piztu zerara jauna, zure zerriarte aurtengoa berri ona. Horregatik jauna, zure semearen egiotza eta piztuera gogoratuz, bizitzaren ogia eta salbamentaren karizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarea zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta abalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egiten zara. Izan gogoa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora. Leon gure ikasantuarekin. Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Era berean izan gogoa jauna bizteko itxaropenea joan diren gure sendeak eta hildako guztiak ere aritzazu zure aurpegian eragitan. Eta meza horretan bereziki Manuel Alustizar, Joseba Olazabal, Maria Pilar Otermin, Gregorio Belanzaran, Lourdes Belanzaran, Javier Barandaray, José Saizar, Bautista Xukuntza, Catalina Recondo, Ramón Echarri, Bautista Xukuntza, Joaquín Echarri, eta gure herriko hildakoak. Errukizak izkiduaren guztiok betiko bizia iritz dezagun. Jainko eta Ama Maria Virginia kolapsoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta kristalik guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzatugu Jesu Kristo zure zerren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jagoiko batuzko hori Espiritu Santuarekin batean, oso eta aitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Batzagiak agindu eta erakutsiaren jarraitu, birutanen esan dezagun.
Josuak jaunaren eta deituak Jauna, nire ez da ezineko zure bentsiren sortzeko nik sartzen dut bat.
Garbi, ez da dute, zora garbi izango direla, hauek, azken